Kaixo lagunok, Maxus nauzue. Gaurkoan, Karmele eta June gaixori jarri omen dira, eta saio aurkeztera etorri naiz. Baina, zer da zarata hori? Nor dabil horrazpian? Kaixo lagunok, txantxa bat zen. Ikusten duzuen bezala, gaurkoan gorpuz txontxongiloekin lan egingo dugu. Zer iruditu zaizue? Politak ez da? Bitxiak gaurko txontxongiloak. Bueno, gainontzeko saioetan edo pasaden saioetan ikusi dugun bezala, txontxongilo bat edo zer izan daiteke. Eta oraingo honetan horixe egingo dugu. Gorputz atalekin txontxongiloak egingo ditugu. Esaterako, besoak erabili ditzakegu txontxongiloak egiteko, gure hanka edo belaunak edo maxusekin egin dugun moduan. Gure oina erabiliko dugu gorputz txontxongilo bat egiteko. Bueno, eta ziur nago zuei ere gauza pila otuko zaizkizuela. Eta horrela ez balima da, saioaren amaieran, zenbait txontxongilolarik erabiltzen dituzten gorputz txontxongiloak erakutsiko dizkizuegu. Ikusiko duzue ze gauza divertigarri eta harrigarriak egiten dituzten. Harrituta geratuko zarete, gorputzarekin egin daitezken txontxongilo guztiak ikusita. Izan ere, gorputz bakarra daukagu eta ondo ezagutu behar dugu horretarako. Eta ondo zaindu behar dugu, ere bai, ondo janaz, kirola eginaz, eta horrelako gauzekin. Bueno, eta esaten ari ginen bezala, Maxus txontxongilo ezagutu dugu, eta orain beste lagun berezi bat aurkeztuko dizuet. Oraingo honetan, nire belaunarekin egindako txontxongiloa. Ikusi. Zer iruditzen zaizue? Hau, pio txoritxoa da, eta nire belaunarekin egindako txontxongiloa da. Zer erabili dugu horretarako? Horretarako, galtzerdi gorri bat, mota txuridun galtzerdi gorri bat erabili dugu. Begitxoak egiteko kartulina beltza moztu dugu eta gero kontaktukolarekin itxatxi dugu begiak eginez. Eta hemen goikaldean, hile horia jarri diogu, papeltxo horiak moztuta pegatu dizkiogu gainkaldean. Eta ziur gaude, zuek, zuen etxean, kaxaren bat izango duzuela, inauteritako zenbait elementurekin han bilduta. Guk honetan mokotxo bat hartu dugu, pio txoritxoa irudikatzeko. Baina txoria izateko nik uste zerbait falta zaiola. Zer faltako te zaio? Zer egiten dute txoritxoek? Egan. Egan egiten dute. Ea ba, horrela. Orain bai, orain ego polit-politak ditu pio txoritxoak, bai. Karmelek guante txuria jantzi ditu pio txoritxoa egiteko. Ea pio, egan egingo aldugu pixka bat. Bat bi eta, benga beste pixka bat, bat bi eta, Zinean dabil. Kostatzen ari zaio pio txoritxoari. Bueno, gu berari irakasten geratuko gara, eta zuek bien bitartean apunta ezazue pantailan agertuko zaizuen material guztia. Bai, orain arte. Tira, pio, tira. Tira lagunok, seguruenik dagoeneko txontxongilo pila asmatu dituzuela. Gu gaurkoan Maxus txontxongilo ezagutu dugu, baita pio txoritxoa ere. Eta orain, beste lagun berri bat aurkeztuko dizuegu. Ikusi nahi duzue nolakoa den beste lagun hau? Begira. Hau ama untxia da. Ama untxia oso alaia da. Eta oso zintzoa baita ere. Egun guztian bere untxikumeen atzetik erabiltzen da. Oso bihurriak bai dira bere untxikume hauek. Alai dagoenean ikusten duzuen bezala, belarriak tente-tente izaten ditu. Eta tristerik dagoenean, belarria jaisten ditu eta buru makur jartzen da ama untxia. Beste batzuetan aldiz urduri egoten da eta alde batetik bestera ibiltzen da. Baina, eta orain, zer gertatzen zaio ama untxiari? Zer duzu ama untxia? Badakit, isatxa falta du ama untxiak eta triste dago. Oso ondo, Karmele, horrela bai, orain bai pozik dagoela ama untxia. Bueno, eta ezagutu nahi alduzue ama untxiari gertatutako emozioz beteriko istorioa? Entzun nahi alduzute? Bai, entzun ba. Behin bat
batean, untxi ama etxerako bidean zen, posizioan bere untxikumeak ikusiko zituelako. Zuhaizpera iritsi zenean ordea, hantxe ez zegoen untxikumerik, susto alantartu eta urduri jarri zen, alde batetik bestera bilaketan ari zen baino ez zituen topatzen. Triste jarri zen eta zuhaitzaren azpian geratu zen zai. Halako batean, soinu bat entzun zuen. Nondik zetorren soinu hori? Saskian begiratuta, ara hortxe bere untxikumeak berriro ere pozpozi jarri eta musu batekin goxatu zituen. Zer, gustatu zaizue ama untxiaren istorioa? Haze sustoa eraman zuena bere untxikumeak zuhaitz azpian ez zeudela ikusi duenean. Bueno, ziur gaude zuek ere dagoenerako istorio mordoa asmatu dituzuela. Gainontzeko saioetan gauza mordoa ikasi bai ditugu, esate baterako zer den txontxongilo bat, izaera nola jarri txontxongilo bati, eszenografia nola egin, edota emozioz beteriko istorioak nola antzeztu. Bueno, eta jarraian, hasieran esan bezala, txontxongilolari berezi bat aurkeztuko dizuegu. Bere izena Roberto White da, eta gorputz txontxongiloekin lan egiten du. Ezagutu nahi duzue? Goazen baberaren bila. Bueno, lagunok, esan bezala, hementxe gaude Roberto White txontxongilolari argentinarrarekin. Eta berak, gorputz txontxongiloak lantzen ditu. Hemen dugunez, zenbait galdera egingo dizkiogu. Esate baterako, zer dira gorputz txontxongiloak, Roberto? Kaixo, los títeres corporales son una técnica que mezcla el mimo con el teatro de figura, con la construcción de muñecos. Es la construcción de muñecos con partes del cuerpo, que sin hablar pueden contar un montón de historias. Adi egon zarete, zein erantzun bikaina eman digun, Eta galdetuko diogu, adibideren bat edo jarriko diguzu? Claro, con las manos y con unas pelotitas como estas, yo me pongo así. Y podemos hacer estos dos personajes. Ze polita! Bueno, eta azkeneko galdera. Zein konseju emango zenieke edo ze gomendio nik usten ari diren aurrei txontxongilolari edo gorputz txontxongiloak egin nahi baldin badituzte? Pues el mejor consejo es jugar como jugáis a construir historias y cualquier cosa, igual, pero con las partes del cuerpo y algunos pequeños objetos. Entonces, probáis, me pongo una nariz aquí en la panza, o unas gafas en el pie, o en el codo me pongo unos bigotes. Entonces, lo podéis probar con un espejo o con algún amigo, y cuando ven que se entiende la figura, que el muñeco se comprende, pues ahí tenéis que empezar a probar qué es lo que hace bien ese muñeco, qué es lo que le llamamos el estudio del mapa expresivo del muñeco, que es lo que el muñeco puede hacer bien. Con lo que el muñeco puede hacer bien, vamos a armar la historia y después le podemos poner una musiquita y hacer un numerito bonito para después de las comidas en casa con la familia, por ejemplo. Ziur gauza askotuko zaizkiela. Bueno, mi esker Roberto gurekin egoteagatik, eta orain bere eske txiki batekin edo utziko dizuegu, ea gustatzen zaizuen.
Bueno lagunak, ikusten duzuen bezala, hementxe jarraitzen dugu Pio Txoritxoari egan irakatsi nahian, ea lortzen dugun. Eta, zuei, zer iruditu zaizue Roberto Goaiten txontxongiloak? Politak ez da? Bueno, beti dakizuen bezala, beti dago zer ikasia. Bueno, hurrengo astean berriz ere hemen izango gaituzue zuekin. Urrun arte! Tira, Pio,